Bueno, lehenengo denboraldian, lehenengo pare bat denboralditan, arreta asko jartzen genien horri, eta beldurtuta iaia astelehenero igandetan emititzen bai genuen, ea nolako audientziak geneuzkan. Eta bai, tentuz eta arretaz. Gerora, zer gertatu zen, audientzia oso onak izaten ari ginela, oso altuak, eta nola garen, ohitu egin ginen hortara, ohitu audientzia onak eukitzera, bikotea beti izate zian. Txampan botella bat ireki behar zenukete astelehenero, dauzkasun audientziekin, baina hortara ohitu ginen, eta noiz kezkatzen gituen soilik pixka jaisten zenean. Orduan arreta soilik hor jartzen genion, eta nola garen, ezta? Arrakastari edo exituari, paso, bueno, ongi, oso audientzia onak, pixka jaisten zenean orduan kezkatxo bat sortzen zitzaigun. Eta gaur egun, ja 8. denboraldia esan bezala, eta pixka lasaiago bizi dugu hori ere. Oso argi dugulako, eta ni behintzat argi daukat, egun ematen honek ere bukatu beharko duela, eta esan bezala zilegi dela jendeak gutaz aspertzea, halako batean, 200 programa eta gero, beraz, ez diogu kasu gehiegi egiten, ni behintzat ez diot kasu gehiegi egiten.